Kasiu, uj. Salamu alaikum. Ahlan. Nazywam się Michalina. Kasiu, żyjna i zadałam mi lewa na przewodę. En el 87 venía a Zumárraga. Mi padre estaba aquí y luego yo me casé y nos vinieron aquí también. Van bizi ziala ni jaiorintzat. Ni Jalila naz eta Zumárragan bizi naz, 32 urte ditut eta Marrokosetik etorri nintzen txiki-txikia nintzenen. Ni Michalina naiz y este es un verdadero privilegio que es mi hija Carolina. Somos de Polonia. Y hemos aterrizado aquí, en Zumárraga. Nire izena Carolina da, Poloniakoa naiz eta Zumárraga bizi naiz. Ni Werner naiz, Brasilekoa naiz, eta bizi naiz sekundinu izena hola akalean, hiru urte. Bizi naiz familiarekin, nire emaztea, bi semea, eta alaba daukat ben, Brasilia. Rosa naiz, bai, atadillo jaio nintzen, duela 70 urte, eta, bueno, 6 urte arte hor egon nintzen, ez? Handi jun ginen Bartzelonara, gurasokara jun ziren lanera. Motibo hori, Joao Pedro, niri xemea, amala urte dauka. Eta ikasten du ikastola, urritxu. De ahí me fui a Markina. Me quedé cosa de 3 años o así en Markina. Y luego de Markina me fui a Spezia. Unos 10 años en Spezia estuve. Después del recorrido que hice de Guipúzcoa, me fui a Marruecos. Unos casi 4 años estuve allá. Ni chiquita, o sea, Marruecos sea un arte, ni aquí ni guste euskeraz bakarrik, esango nuke. Quiero en Marruecos, nahi aquí ni chiquita en un euskeraz, anaizarren akin, eta, claro, txikik, oso txikik zian, eta gero han hasi ginen ikasten, arabiera ere bai. Bueno, ba, nire aitxe, eta nire ama, bizizien, ba hori, Fraitan, herri txiki baten, nekazaritza lantzen da, gehien bat, ez dago beste lan mota bat, eta, bueno, nire aitxe etorri izan, 80 pikon, zakit, 88, 87, hola. Beraz izanen, ez egon, lan asko, hemen egia zen, garai hartan, hori esaten digu berak, orduan, ze esan zuen, bueno, zingoet, ba, zizan, galtzerdi batzukin, galtzerdiak erosi eta berriro saldu. Ba, etxe-etxe edo tabernatetik bestea, eta horrela zizan, saltzen, galtzerdiak, gero beste goza batzuk, gero alfombrak irazizan, hasi eran, ba hori, ez deukan loitzeko lekurik, kotxe bat erozizon, kotxean, bueno, hola, hola zizan, eta ja etorri ginenen gu, ja bat zeukan merkatuak. Ja hartu zitu merkatu batzuk, eta zizan lanen merkatuetan, plazan, saltzen, alfombran. Area jundako, zaila izan zen, ez genuen lako inorre ezagutzen, baina gero hasi ginen jendeak inelkartzen, eta oso ondo gero. Baina asuntoa izan zen, gero ja goitu ginen, enadaptago eta lagunak ingenitunen, honea etorri ginen lau geltan. Eta hemen ere, hasi eran pixkatzaia izan zen, baina normala dan bezala, eta gero ja, oso lagun honak nituen, eta gehienekin harremana dauketu nahi indikan, hasi que... Hasi eran hori Markinen egin bizitzen, gero esan dizut bezala Durangora joan ginen, eta ia Durangotik Ibarrera. Markinen, ba bueno, kalean egoten ginen denbora guztin, jolast, herri txikik badakizu, ateak irekita, kalean jolasten, errekan jolasten, mendin, horretzapen politak ziren, bai. Vendemos nuestra casa ali, en Brasil, y esto podemos vivir por un periodo de 8 meses con este dinero, y después seguimos con ayuda de servicios sociales por estos 3 años. Sartu nintzen ikasolan, ba, ez hain zaila, porque lagunak euskara hitz egiten zuen beti nirekin ikasteko ere, eta
ez nekien oso ondo gaztelera. Eta pues, beti izan da euskara nerekin eta erese izan da ikasteko. Honea etorri nintzenen bost urtekin, euskara ikasi nun, pues, ikastolan, euskaltegin, eta, bueno, kalin entzuten jendeak initze egiten taula baita. Mi hija, que es una esponja per las idiomas, empezó a hablar después de 3 meses. Etorri nintzenean, justo laurogeita bederatzean, berehala hasi nintzen euskara ikasten, argi neukan, nire ikasketak magisteritza ziren eta orduan, bueno, hemen lan egiteko master moduan, ba, euskara ikasi behar nuen. Eta ez daukan ideiarik, baina ideiarik da ezer, bat bita hiru. Orduan hasi nintzen, lehen urtean, laurogeita bederatzean hasi nintzen aekan, ba, karo, talde honetan ez, talde zero. Baina, klaro, besteok, ba, bueno, ba, eguztia, ez dakize, ba, zekiten. Nik oso gogorra izan zen hasi behar. Egia esan oso oso gogorra. Nosotros ya en Portugal, esperando el avión para venir para aquí, para Bilbao. Sí. Venimos con la intención de cambiar para mejor, claro. En un principio, sí que el idioma es, digamos, un obstáculo. Si no se lo conoce, es difícil hacer cualquier cosa en un país extranjero. Es algo diferente. Sin saber nada del castellano, sin saber comunicar con la gente. Escuchaba a la gente hablando y es una cosa muy rara, como que solamente escucho la letra R continuamente. Y gracias a Dios tuve unos vecinos súper majos. Una hija con su madre, la madre mayor, y estamos todo el día juntas. Entonces aprendí a hablar el castellano con esta mujer. Y muy bien, con ellos estuve muy bien. Como una segunda familia para mí. Beti eduki dugu laguntza. Bizilagun guztiena eta nire oroipenak oso onak izan ziren. La gente aquí muy así muy amables con nosotros siempre. Mira, esta es una paradoja porque hasta este momento de la gente que he conocido, hablo de los vascos, que se consideráis como la gente cerrada. Todo lo contrario, todo lo contrario. A mí desde el principio yo me encontré con la gente muy familiar y a mí, tal como vivo aquí 18 años, tengo la sensación que Euskadi es como imán para los extranjeros. O sea, yo tengo esta sensación. Argazkinetan, ba, bueno, ikusten da senarra zeukan taberna. Taberna honetan, bueno, zenbat urte pasa nun hemen, ba, 6 urte edo, bai, etorri nintzenean. Eta, bueno, niretzat garrantzia handia zeukan, ni horre egonda, ba, aukera nengoen, ba, bueno, ba, besteekin egoteko, ez? Eta jende berria ezagutzeko. Algunas veces igual una persona sin saber nada de ti, pues ya te trata como que tú no sabes nada, como eres de otro país, o te empieza a explicar cómo se hacen las cosas y todavía no sabes si tú lo sabes o no lo sabes. Y en muchos sitios y luego por el pañuelo. Lanbianeon, hasiera baten ez neraman zapirik, orduan primeran, lanen hasi nintzen, ba, loraden da batean, eta oso gustora, eta. Eta gero ja, zapia jarri nuenean, ja berriro lan bila hasi nintzenen, dendetan eta abar, ba, bueno, ja, imposiblea zala ikusi non, ze gainera esan ziaten, zuzen, esan ziaten, bueno, zapia kentzen badezu, bai, baina ez badezu kentzen ez. Eta gertatu zait, pare bat dendetan, eta loraden da horretan, lanen egon nintzela ia bi urte eta oso gustora, deitu ziaten deitzeko lan eitzeko berriro, eta konturatu zienen zapian eramala, ezazian, hango jefa eta laguna zala pentsatzen hon. Pentsatzen hon, baina esan zian, jo, baina, ze pentsatuko dute, hain gaizki gaudela, kanpotar bat hartu egula lanerako. Ba, bueno, ez dakizu ze esango duten, probatu, igual ez dute zer esango. Igual esango dute, jo, ba, bire zen eska maja eta ze ondo saltzen ditun gauzak, lehen bezala. Jende guztiekin, hasieratik, oza, ez ezagunekin gehien bat, hasieratik euskara zitzen diet, eta bueno, ikusten detenen ez baldin badakite, ba, ja, ez erderara jotzen dut, edo arabierara kasu askotan baita ere.
bai nabarituet askotan, nahiz eta jakin, horrek euskaraz badaki, nik euskaraz hitz egiten diotela eta behiek erderaz erantzuten diatela. Ba, askotan gertatzen zaitu hori, baina, bueno, insistitu egiten dut eta azkenen, ba, bueno, konversazio normal bat eukitzen dugu euskaraz. Batzuta juten ez dena batea, eta azten daz euskaraz hitz egiten, eta igual, hangoa ez daki euskaraz, eta hasi como, hasi como de la sensación de, zu itzengo diazu zuk euskaraz neri, nik gaizki gelditzeko edo olako sentzazio arraro bat eukitzen dugu batzuta. Bai, batez ere zapia buruan daukadalako, ni ustez. Da bandera bat bezala, ba beira, hemen nago, musulmana naz, batzuentzako kanpotarra, eta horrek baldintzatzen du batzutan, ez beti, baina jendearen aurre iritziak. Orduan batzutan bai aurkitzen ditugula pixkat aurre iritzi batzuk, baina bueno, gero hasten zearen hitz egiten eta bueno, pixkat ezautzen saituztenen, ba bueno, aurre iritzi horiek desagertzen joeten die. Zorionez. Eta euskerak asko laguntzen du horretarako. Ze ja euskeraz hitz egiten hasten zeanen, jazta, dana desagertu egiten da. Hau da, aurre iritzi horiek, ja ez dezu azaldu behar, noiz etorri zean, txapa guzti hori eman. Ba, euskeraz hitz egin, eta ja badakite, ba, ja hemen guazeala, eta hemen ikasi ezula, eta ja horrek, ba, hori, laguntzen dizu pila bat, hizkuntzak, nire ustez. Gero ikastronara jo nintzen ere baita, gero dena berria. Osa, denak bedatzen zeaten, como, hau zein da, osa, hau nondik atea da, honek ez doitze egiten, baina gero super ondo. Osa, ja hizkuntza ikastronaren eta hola, ondo. Etorkin gutxi zeuden Marrokoze, Markinen, gu ginen bigarren familia edo lehenengo familia, eta eskolan, Bekobenta eskola, publikoan, ikasten egon eta aukeratu zidaten lekukoa erabateko. Eta kriston ilusioa izian, niri eta nire gurasoei. Hola, aukeratu diote lekukoa erabateko. Eta hemen nago lekukoarekin, bai, eta hori pozik, urduri eta pozik. Nire ustez, euskera da integraziorako biderik zuzenena edo zein etorkin nientzat. Euskerak asko errezten dizkizu bizi baldintzak esango nuke, lagunak, ba oso beharrezkoa den ingurune humano bat, ez da, komunitate baten parte sentitzea eta afektibidadea eta gero aparte ja laboralki eta ezagutzen dugun hori guztia, baina orain Euskal Herria bizitzera datorren pertsona bat entzat, zalantzari gabe euskera edo gaztelera, nik uste euskera askoz bentaja gehiago ematen dizkiola. Ze gaztelera ba hori da arruntena, ez da. Hori inork ez dizu baloratzen hori, gaztelera egitea, kanpotarra izanik. Euskera egitea berriz beso zabalik eta estima handiak inartzen zaizu. Ta horrek asko erreztuko du zure bizitza. Euskara nik gero eta gehiago erabiltzen dut. Bai, badakite, badaude gazte asko, kanpotarrak edo bueno, hemen jaioak, baina guraso beste herrialde batekoak, ba bueno, igual eskolan ikasi eta ja urteak pasata ja euskara hori ba gutxitzen joeten da beraien egunerokotasunean. Baina nire kasuan kontrakoa, gero ta adin gehiago erabiltzen dut edo behintzat nahi dut gehiago erabili nahi dut. Ze ikusiet niretzako onuragarria dela, nire semeantzako, nire alabantzako, hizkuntza da azkenen integratzeko, ez dakit, erramitarik argina, azkenen hizkuntzarekin asko errazten da dana, ba, jendea zautzea, gero lana bilatzeko ere asko laguntzen du hemengo hizkuntza jakitzen. Nik uste dut, etorkin bat Euskal Herria iristen da momentutik hor egon beharko genukela euskerara iritsi dadin bidea erakusten edo eskaintzen, ez da. Bai beragatik eta bai gugatik ere bai. Ta bai, nik uste dut gu gera gutxi eta gu gera txikiak, gu gera ahulak eta gu behar ditugu. Beraiek baino gehiago. No, separa egin zara. Idioma que eles querem manter, que querem que nós outros que estamos, que hemos vendido de fora, aprender, porque eu não vou aprender. Então,
quando vou às tendas, eu pergunto, sem batar, de enlouquecer, e tento sempre falar em Deus. Cachorro, né? Seu modus, onde está o seu? E assim, ó. Barcato? Por supuesto, escaricasco. Milesker. Oso ondo. Me gusta o idioma. Isto de dizer que euskera é muito difícil, eu não vejo nenhum idioma difícil. Castendote euskalteguin, hiru urte. Etxean ez dugu asko hitz egiten euskera eta gaztelera, baizik portugese, baina alde unean hitz egiten euskera pixka eta biok, bueno, hiruk, laurok ikasteko. Vemos en un sitio que se habla euskera, se estudia euskera, o la gente que tiene euskera tiene más puntos, más probabilidades de trabajar, más. Una cosa tengo claro, euskera abre muchísimo más puertas que solamente quedándose con castellano. Eso sí. Eta jende askok ba bueno, esaten du ba, si nos podemos comunicar en castellano, pues o en español, esaten dute normalan. Nahikoa izango dala, baina nik uste dut euskaraz jakitea importantea dela baita ere. Eta identitate bat daukela, ez baita ere. Identitate bat eta txikitako abestiak eta gabonetako abestiak eta erromeritako dakit azkenen gauza txiki hoiek entzuten dituzunean abesti hoiek eta ondo sentiarazten zaituztenen ba hori izan nahi du ba dakit zerbait dekozula hemen ja finkauta, ez da? Euskalduna sentitzen naiz bai, baina claro, nola beti danek ikasi eten hemen moroa naiz, baina Marrokosen naiz espainola, baina Espainien naiz euskalduna baita ere, eta segun nuntza dema, esate dizu hangoa zea, orduan hori identitatea ba, auketola nasi eta baita ere, hezkuntza bezala. Hemen goa sentitzen naz, bai, baina badaude momentu batzutan, kanpotarra naizela sentiarazten didatela. Orduan momentu horretan esate, bani, enaz hemen goa. Eta, hola, zerrez, da? Eta gehuten ezarea, eta, ba ez, ez nahi sentitzen angua bezta. Orduan, nungoa zea, ba, mundukoa, zango izut. Gaur egun ja pizkate emengo sentitzen ari, baina nola paso eta hamar urte hor, pues, ere Brasil pues, toki bat doket bihotzen. Sentitzen naiz erdi, a ber, Erriosa jaio zen. Erriosan ere, arredien daukat bihotzean. Baina baita Katalunia eta baita sentitzen naiz katalana. Hogeita bi urte egon nintzen hor bizitzen. Hemen ere, bueno, hemen ja dara matzat hogeita maika urte. Edo hogeita mai. Eta baita sentitzen ez euskalduna. Sentitzen az hori, Urretxu Zumaragakoa, euskalduna. Euskalduna. Eta marrokiarra ere bai, zatitxo bat. Baina euskalduna. Ni euskalduna sentitzen naiz gehien bat, eta marrokiarra ere bai, erentziagatik, ez, tokau zaitelako. Ez geha kanpotarrak, hemen goa geha. Eta azkenen ez du asola enun jaio zean edo zenbat urte dara mazu herrialde baten. Hemen goa izen likezu, hemen goa sentitzen bazea, hemen kultura jasotzen baizu eta gustatzen bazaizu eta gustora baldin bazaude herrialde baten, ba, zura egin dezakezu. Mira, yo la primera vez en mi vida que me hacen una entrevista, entonces estoy super nerviosa, eso. Hasta las palabras no me salen. Gracias y pues hasta más ver, ya está. Eskerrik asko y obrigado. Slama. Dobitzenia. Agur, adios, o chao. Chao.